Nire hitz ezait, nahiz eta espainolak edo jarritako hauteskunde batzuk izan, bai ez, herritako hauteskundeak garrantzitsua diala parte hartu eta botere maila bat lortzeko, herritan botere bat lortzeko, ba, gero batasun hori lortzeko bidean, ba, diru bat eukitzeko, infrastruktura bat eukitzeko, ba, ezakit hau bezalako hitzaldiak antolatzeko lekoak eukitzeko, ordaindu alizateko, nahiko nizuka aldetu hori. Hala ikustezun, datozen hauteskunde haue... Ja. Bueno, galdera oso konkretoa denez ez dizut erantzungo konkretoa. Ez dutelako nahi, ez da, edo. Bai, edo simultan, arrazoia, erkosun dugu unerde batean, hori, ditu, hauteskundeen arazoa, beste edozein arazo politiko bezala, konkretu, arazo konkretua da. Guztiz praktikoa. Ezin da filosofiaren bitartez erabaki, inoz. Ezin da inoz filosofiaren bitartez erabaki. Ze filosofiak edo beste zientzia, dozen zientziak ematen dizkigu printzipio orokor batzuk. Bai, hori printzipio orokorrak ezin dira inoiz kasu konkretu baten eurrean receta infalible bezala erabili eta aplikatu ze orduen seguru oker bazera, ezta, eh? Orduen, hauteskundeen arazoa, gero bereiztu nia da, zuk oso ondo bereiztu duzu moduen hauteskunde orokorrak, ezta, Espainiako parlamenturako, eta bar, udaletxetarako, edo auskalo beste leku batzutan ematen diren bezalakoak, edo abar, ezta. Orduen horrek eusek, naiz eta gaur ba, bere ideologia eta hori ja pizka bat gainditua bezala egon, bai estratega bezala ezin zailona inola ere ukatu beren garrantzia izugarria, ez da? Leninek, ez da? Arrakasta izan zuen, beraz, ba, ikusten da, estratega bezala oso nasa da, ez da? Bi izen aipatzen ditu nire zarritan, eta dira Lenin eta gurea ezin zana Loyolako Inazio, ez da? Bueno, gurea artean jaio zen. Gurea, ez da? Hori, biek norbaitek esan zidan behin baino gehiagotan zan arpekin ere antza badaukatela, ez? Zer, zerbait, ez? Biek esan dire estratega honak, ez da? Hakin dute arrakasta izaten, pentsa izu Loyolak, ez da? Zer, izu garri garrantziak dira ne? Hode kontrarreforma guztiak idatu zuen, ez da? Eta, ez da? Eta Leninek apetuz dago irantza dizuen, ez da? Ba, Leninek esan zuen politikan bakarri pari duela analisis konkreto de la situación konkreta, ez da? Ara, prinsipioak aiztu behar dire, ez. Prinsipioak betik kontutan hartu behar dire, ez da? Por ejemplo, zen da prinsipio bat, ba, indarrak fizikoa, nik epatu duena niretzak hori prinsipio bastertu ezin bata, ez da gero nola esplika. Gertzen da, indar fiziko hori egin gabe guk ezin dugu inoiz arerioa gainditu. Baina, hauteskunde bat zutara joatea, danak aturik, eh? Eusek taktiko bada. Eta taktikoak alderdi batek edo movimiento batek edo momentu batean ikusi behar du ia bere helburua lortzeko botere gehiago ematen dion horrek, ala ez, dakit esplikatzen. Eta hori eurretik jakitea ez da erreza. Nik hauteskundetan espanaz joan inoiz, ez da nire prinsipioak esaten didalako ez zuzara euskalduna, euskotarra, hobeto santa ez da, edo naparra, edo naparrako estatuko kide bat, ez da, ez dugu hori eipatu, bai eipatzeko bai, ez da. Eta beraz, beste estatu batetako hauteskundetara, beste estatu batek antolatuako hauteskundetara ezin zara inoz presentatu. Hori zingur diteke, prinsipio bat onartzen dudan, eberazten duzu, eh? Ara, edo zingurutan, joan edo zuan, prinsipioak inoiz astu gara, eh? Azten finean, guk askatasuna bakarrik lortuko dugula, Espainiako hauteskundeari guko eginda. Noiz edo, non, edo mundu batean, zan, berean kontra indarra erabilita, eta egite esplikatzen ez. Eta hori eztuten baduzu, azten bazara sinisten hauteskunde horietan, pentsatzen baduzu hor di misteriosoki boterio ateratzen dana, eta hor irebazi askero botere txu zara da. Orduen, prinsipion kontra zikoaz, soaz. Orduen konturatzen zara, aiztuten duzu, hauteskundeak daudela jarrita boterea duenak aitik,
berak jartzen dituela, bera boterian mantentzeko. Ez zuk irabazi dezazu. Berak pentsatuko banuke hauteskundeak beren kontra jarri daitezkela, kendu ingo dituzu. Ez dakit esplikatzen. Hauteskundeak danak dire, boterian daudena jartzen dituen mekanismo batzuk beren boterian mantendu edo iraun dezan. Baina jentea sinisten du hauteskundetan gauzen magiko bat baliz dezela. Zuzabiz, bueno, hor sartuta traje pineko. Korbata, eta joan paperenta sartzen eta horti ateatzen dela ja, ba, ez dakit ze salvazioa, ez dakit esplikatzen badot ondo. Hala, beste erabatera, hori, diskuti dugarrena da beti, ez dakit duena esplikatzen. Taktika moduen, ez da, bai, inoz aiztute zentzu diren prinsipio. Zer, azten basara sinesten horretan ja galdu esuz prinsipio, orduen zera, horrek irentziten zaitu, berak irentziten zaitu. Eta bukatzen duzu esanez, ba, estat basetako behar dugu, ba, lortzen da, gehu, lortzen dugu transferentzi txuet, bihar beste txuet, eta ondo dihoa guztia, eta hori bakarritua Euskal Herriaren desagertenera eramaten duen bide bat.